esan dugu jadanik moneta ekaien eta prezioen balioa konektatzeko lanabesa dela eta prezio bat ordezkatu behar duela. Moneta neurtzeko lanabesa den aldetik egonkorra behar luke izan, baina moneten egonkortasuna aldi laburrez baino ez da lortzen. Monetek oroar balioa galtzeko joera izaten dute hori azaltzeko monetaren balio metalikoa eta balio nominala berdinak izan behar dutela dioen sententziatik abiatzen gara. Balio metalikoa nominala baino handiagoa denean, moneta indartsua dela esan da. Kontrakoa gertatzen denean, moneta aula dela esan da Baina egia zera da, monetaren metalaren pisuak ez taukala eraginik haren balioan. Balio hori, botere politikoak zehazten du. Monetarekin zerikusia daukan beste lege batek zera dio. Moneta aulak moneta indartsua usatzen du. Esaterako, merkatuan bi moneta batera dabiltzanean, bata indartsua eta bestea aula, ordainketak txarrarekin, aularekin, egiten dira. Eta ona, indartsua, gorde egiten da. Horrela bada, azken hau desagertu egiten da zirkulaziotik. Alderantzizko aldaketen legea ere oso ezaguna da. Zera dio, monetaren balioaren aldaketak oro, prezioen alderantzizko aldaketa dakar. Ondasun ekonomikoen prezioek gora egin dutela esatea eta monetaren balioak behera egin duela esatea kontu bera dira. Ataltxo hau bukatzeko merezi du aipatzea diruaren teoria kuantitatiboak deitzen duen trukearen ekuazio kuantitatiboa. Hau da. M masa monetarioa da. L diruak zirkulatzeko duen lastertasuna. P Prezioen batez besteko maila. K. Nazioaren ondasun ekonomikoen kantitate erreala. Ekuazioa onela irakur dezakegu. Diruaren lastertasuna ia beti konstantea da. Beraz, masa monetarioak edo erosteko bitartekoen kantitateak gora egiten badu, prezioek edo ekoizpen kantitateak gora egingo dute. Gaur ezagutzen dugun moneta agertu aurretik, ondasunen elkar trukea hori xebera zen, trukea. Ondasun bat beste baten truke. Elkar korapilatzen hasi zirenean, denontzako moduko neurri baten beharra ikusi zuten. Hasieran auzokide denek erabiltzeko moduko aski edatua eta preziatua zen ondasun bat izan zen. Abereak, esklabuak eta abar. Geroago metalak hasi ziren agertzen. Burdina eta kobrea lehenengo eta urrea eta zilarra gero. Handik gutxira, estatuak lingoteak pixatzeko privilegioa partikularreik endu zien, eta monetaren ekoizpena monopolizatu egin zuen. Hori egin zuten Erroman, Grezian eta Asiako hegoaldean. Erroman, imperioa eraiki aurretik, zilarra erabiltzen zuten eredu gisa. Gero urreak kendu zion lekua. Azkenean, imperioaren premia finantzarioak zirela eta estatuaren bermea askizela monetaren balioa adierazteko erabaki zuten. Horrela, moneta, balioa galtzen hasi zen. Ordutik ona sortutako moneta orok etengabe galdu izan du balioa. monetak egiteko metalak hainbat ezaugarri edo kualitate izaten ditu. Horra lehenengoa, monetak ahalik eta balio handiena izan behar du eta ahalik eta pisu gutxien. Horra bigarrena, moneta egiteko erabiltzen den metalak alda ezina izan behar du. Horra irugarrena, monetak bat ere mamirik galdu gabe urtzeko moduko metalez egin behar dira. Horra laugarrena, monetak beti kalitate berdina izan behar du askotan jaulkiarren. horra bosgarrena? moneta faltxuttzea oso zaila izan behar da Eta azkena, monetare metalak lantzeko erraza izan behar du, malgua. <totipen> diru paperaren erabilera etzen edatu iraultza frantsesaren garaia arte. Diru papera erabiltzeko jakitun izan behar da eta urte askotako tradizio ekonomikoaren jabe. Horregatik moneta modu hau zibilizazio aurreratuena dela esan daiteke. Hiru motatako diru paper bereiziko ditugu. Batetik, gordailuko diru metalikoaren ordezkari soia dena daukagu, oiko biletea. Bestetik, moneta fiduziarioa deitzen dena daukagu. Moneta mota hau jaurkitzen duenaren kaudimenean edo kredituan oinarritzen da, esaterako banku biletea. Kasu honetan, gordailua fidagarritasuna sustatzeko faktoria baino ez da. Eta azkenik, estatuak edo banku zentralak jaulkitzen duen diru papera daukagu. Diru paper horren bermea bi erakundeek daukaten kredituan eta administrazioak balioa ezartzeko duen boterean oinarritzen da. Diru papera ez da ala ere ordainketak egiteko azken asmakizuna. Azken boladan beste batzuk ere sortu dira. Besteak beste, letrak, txekeak, ordaindukoak, eta abar. diru paperari eta biletei debekatuta dago interesik atxikitzea. Eskuz esku inolako oztopori gabe igarotzeko almena izan behar du, kalkulatzeko beharrik gabe, zirkulatu egin behar du, ez da inolaz ere ageriko gordailu gisa erabili behar. Bileteak zifra biribiles jaulki behar dira, izendapen bateratuaz. Jaulkitako bileten balioaren adinakoa urretan eduki behar da.